Beno, nire pertsonaia interpretatzeaz gehien gustatu zaidana, izan da, bagian paper hori, ez, daukadana pixkat, vigilante egoten, babesten egoten, eta niretako barrutik zeukan puntu komiko bat niretzat, ez, egon Mari egiten bere historia guztiak eta ni atzetik tututu esaten, ez, konportatu egizu hau, egizu bestea, orduan berez, gehonik ez dut ikusi. Imaginatzen dut telesailean igual serio bezala, baina netako pixka talde komikoari zeukan, ez, konfiantza asko daukat berarekin, opari bat izan da nirearekin lan egitea eta bera izatea nire taldekidea, eta oso giro polita zegoen. Orduan guk oso humoretik bizi izan dugu hori, eta hori oso polita da. Ez dakit, iruditzen zaidala neska bat oso azkarra, oso inteligentea eta asko gustatu zait euskal mitologian aditu bilakatu dutela, asko gustatzen zaiola, Mikeleri ere asko gustatzen zaio, eta ez dakit, bai daukela bere alde goxoa, bere alde lasaia, bere alde isila, eta jada lehenagotik ere horrelako pertsonaia bat egindakoa naizela, baina asko gustatzen zait horrelako pertsonaiak interpretatzea. Oso divertigarria dela, bai? Eta gainera, eszena desberdin asko ditu, ez? Ze ditu eszena serioagoak baita ere, ez? Bere, seriotasuna baita ere agertzen denean, baina gehiegi agertzen dena da, bera divertigarria urduri baita ere sekuentzia askotan, orduan asko gustatu egin zait hori, arko nahiko luzea duela eta eszena oso desberdinak dituela baita ere. Gehien gustaztena grabetea, rodajean izen dire burrukak, zorginek egon zena zorginek hilten, eta eszena fizikoak egon garenan korrikaleko batetik bestera, holako tentsino handiko eszena, hori da gehien disfrutu dudana. Anekdota bat gogoratzen dutena asko gustatu zaitena, edo divertigarria izan dana, gogoratzen dut, etorri zait, momentu oso polita, asko gustatu zean, eta gero baita momentu bat oso divertigarria. Momentu divertigarria, hasi ginenen batez ere Asier eta biok, Jontxu eta Irene, latinez irakurtzen, grimoriumen, biok egon ginela goratzen naiz egun horretan sekuentzia hori grabatzea toko baino lehen hau, goazen repasatzea, dana alde batetik bestea zaize, egon ginen denbora guztin, errepikatzen denbora guztin, eta azkenen grabatu genuen, eta oso divertigarria izan zen. Eta gero momentu oso polita, asko gustatzen zean justo hirurok pesarkatzen gehan momentua. Iruditzen zait dala momentu bakarretarikoa hola dagoela momentu goxo bat hiruren artean, eta hori aukeratuko nuke. Izan genuen behin, Mikelerekin, eszena bat zela baita ere efektuekin, gero efektuak jartzen direla, eta momentu horretan zen nola kofre bat guri persegitzen ari zela, ez? Eta, karo, zen superfarregarria, zeuden nola bi pertsona berdez jantzita, para el kroma, eta orduan zen superfarregarria eta oso ondo pasatu genuen. Eta gainera zen nola leku abandonatu batean, orduan pixka beta ere bildurtuta ez, baina superdivertigarri bai Mikelerekin. Bale, zestene izan dira divertigarria, baino gehiago izan dira oso divertigarria, orokorrean dana izan da divertigarria. Kuriosoa bat bai izan genunean estena bat, ni nintzela kantxan, eta Marik bota barzun baloia atzetik begiratu gabe, eta kanasta sartu. Hoi egitea imposiblea da. Orduan, hoi egiteko, saiatu ginen, plana zan, sartu bota barzuten baloia erabaten, zeudela Odei eta Rose, ez dakizen denbora sartzeko kanasta angulo horrekin baloia eta hori oso kurioso izan zen, eta ja geunden danak animatzen, ja beste bat probatzen, eta hori oso polita izan zen adibidez. Eta, atzo adiz grabatu genuen nik Jontxuren egin behar nuen, eta egin behar nuen pixkat nire paperetik atera, eta pixkat, asko daude, eniz luzatuko. Deko guz anekdota asko, baina egia da lehenengo egunan egon gila grabetan, Mari, bere super botereak inbertzegula holan salto kriston bat kolumpio batetik, eta ez neguen ensaio bez orduen inuen, hartu nuen kriston hostia. Kriston hostia hartu nuen, geha bigarren urten zan ondo, baina urten azten hemen kriston moratoi aurrengo egunen, ez dutzen oso inori, baina urten azten. Igual pixkat ausartagoa izatea, gustatuko litzaidake, Jontzu ze orain arte izan da supermiedika, eta gero baita igual maitasun historiaren bat izatea, ez? Ikusiko duzue, baina esaten da, haren adina, ez dakigula, baina igual maitasun historiaren bat izatea, ondo egongo litzateke, bai. Hango bazan bigarren denboraldi bet, nik lehenengo gauz eskatuko nagoena izango zen Marik gure dut mesedez Marik egan eitea, gure dut egan eitea. Osea, botere hori eukita egan eitea, guzteko azten pi bat. Eta gero, guzteko azten zorginekaz, relazioan aukita, izatea holan konpliziak lagunek, orduan zorginekaz batera mundu hori aurre egitea, zakit posible badan.
baina hori guzteko azten bai asko. Eta, pues, egotea jarraitzea hor Karmele, Irene eta Jontzugaz. Ikustea Irene bat igual gehiago ikusten zaiona gehiago ezagutza bere mundutik. Ikusi dugu ez, Marien laguna dela eta Marien laguna bilakatu dela, baina igual karakter puntu bat ateratzea eta pixka beren hortasuna gehiago ezagutza zentzu hortan. Nire pertsonaiaz, nik uste akzio gehiago. Orain arte egon da ez, pixkat oreka mantentzen, baina ere behare ateratzea hortik eta joatea ez jolas gunera, ez bereak egitera. Zer nik uste sorpresak ateratzea, ez pertsonaia gauza gehiago dituela, eta ez, sorpresa berri.